Gaizkideok, lagunok, kusentzuleok, ongi etorri eta dupen beste saio batera. Zemu zeate? Bueno, Dark Souls 2, Ez da broma, joko hau, ez da broma. Oin zen gaude, Valle de la Cosecha, uztaren aranean, 19 ordu da makizkigu, ta segi. Ta segi. Egia esan, ikaragarrizko partida izaten nahi da. Dark Souls 2ko nere bigarrena. Eta oso gustu nabil, oso gustu nabil. Argita garbi esan berrizuet, ikaragarri gustu nabilela. Gaina lehenengo aldizola joku bat osoik Twitchetik eskaintzen. Eta ambiente zintzo eta jatorra. Gure euskal komunitateen. Epa, hauak hemen darela! Titanita zalek! Titanita amate guen xamorro jatorrak. Beraz, txoño, pixka situatu inberdet. Haupa, estainu! Mietorri! Zemuz gea! Dark Souls 2 jarraitza dugu hemen situatzen nahi nahiz, hemen nundik etorri nintzen. Arrotu gabe, gixaxo. Hemendik iritsi nintzen. Ez? Ate hau irekin ate bat honea sartzeko bai hori da, hor da, errota. Eta hemen, bi bide eskubita, eskubita sotondo hau. Besterik gabe, beraz, bale, hau da bidea. Ados, hemen zulo bat dago. Horazmin, kriston veneno zarra. Baina, azteko horra jongo naiz. Ez dagoetela ezer galtzeko. Ze harimak galdu nitu nor. Igual zulo hontan venena unitzan. Eta hil. Ba, hil baten bat. Zein da bilor? Ostia, Ez que ez da zer ikusten hemen. Ostra, mendik jetxiko nintzen ez? Ez, bitu, ze kofre jatorra. Ostia, da hilingo naizela. Tonto. Benenauta nauta. Ez da nahi benenon kontrako gauzak hartu, ze demo guztien nahi nezen benenatzen zeitun gazteko ditut. Piedra de veneno, resina de pino podrida. Ondo, hace regalo eskasak. Gozen bestaldeaino. Itzultzea lortzen duzun bai, bitu, hemen nagoia, jak! Zan leherketa hori. Beste zulo bate badao? Nometan ikusiet. Bai hau. Eta ez da berdina. Baina zulo esploratuko dugu. Horitzu bat zaizuen. Hemen zer dan. Zutondoa alboan zenuen, ez da? Bai. Zerren alboan esan nahi dezu. Bai, igo nahi zen leku hortan, bai, hasierako lekoa zen. Zutondotik iritsita zeitun, bai. Hemen egon nintzen. Hemen galdu nitu narinbak, nire ustez. Aldapan beragoaz, Ze kristo. Zizte zer ikusten. Why me? Kontura behili naiz. Berriz zulo honta sartuko naiz. Eske, bagizue, nahi dut joko hau osoik esplorau. Completionist total. Zulo, zea, jarroi hautan veneno dago, ez dut buskauko ez da. Completionist total, nahi datin. Bai, behitu estainu, esan diazuna, hemen zutondoa, hemen zulo hori, lehen atea naizena, eta hemen bestea. Hemen bestea, irteraik ez daukena. Hemen eskailerakin.
Eta... hemendik nunbaitea iristeko esperantza auket. Oain aurra, moitzen nahi naiz aurraka? Hemen zoze dao. Ara, iritsi naiz nunbaitea. Ostia, baina haze zuloa, Ostia. Efigie humana eta fragmento grande de titanita. Oso altxor preziatua. Jasoetena lagunok. Hemen nauten hau, haze sorpresa. Boitu, zenbat objetu. Kamaleon. Nodachi. Pakenutzi. Eriotza sorta, lagunok. Baina, bueno, hain nola harimek ezoketen berrentzait hiltzea. Aprobetxatu inmerdet. Haze hostia. Aprobetxatu inmerdet, oain, hiltzeko presna hola, ezerra gabe, ez daukat ezer bizitza hontan, eta hiltzeko presna ho. Eta momentu hori aportxe gordet, gauzak biltzeko... Berrize, lehenko lekura jongo naiz, aeraz matzaten bideakin, honeaka, eta hemen zoze jotzen honen eskubita, zan? Ez, ezkerreta. Azazulo zarra! Abar nola atatzen izan hemendik. Eskai orientazio dena galduet. Atea naiz! Venga! Atea naizela! Eta... ui, hemen zer dago? Nun gaude, lagunok. Zulontatik sartu naiz? Lehen? Zuntatik? Ostia, zenba zula daude hemen? Aurre lehenko lekoa da? Ez hemen dizartu naiz. Ez? A ber. Zutondo hor dago, ez bai? Kaixo! Gorka 1979, Goierri. Zemuz geha? Hemen segitzeko batzoko joko igualen, Gorka. Nola ez? Ostia, a ber, zenba zulo daude, Eta danak pixka leku igualea bezala joaz, ez? Nik uste. Ze martxa, Gorka? Ze bizimo? Ostia, ojo hemen, Ara? Zea. Lehen egon lekua. Horre iriste zeala... eskaileretako zulotik... etxen buruko pinakin lasai. Kaben zotz. Epa! Baitu zein ezaldu hemen. Bizto narro putza. Gorka, animo, buruko pina txarra izatea. Txarra. Bertxok ikusten. Atajoa ireki aldu. Ikus ezagu. Beste bat, bertxo txapelketa dago bain. No jodas. Ez ki nahi zenteatzen, bertxo mundutik era bat aparte, nago. Zer dago, bertxo txapelketako saioa? Zein nahi da kantatzen? Haber streaminga bukatu inberaten, 8 minutukin. Eta bertxo gaitzea joan. Zein nahi da kantatzen, Gorka? Ostia, eta pareta hau ze? Atajoa ireki du ez daño, baina erdio ekarrik. Beste erdia ez? Ostia, horreaka bultzatu behar nun. Beste erdia bultzatzea, irekitzea bultzatu behar nun. Berriz toreko naiz gero. Zutondon deskantxauta gero. Eta esango jot. ETB lauean. ETB lauean bai. Baina ze nahi da kantatzen? Epa, ze kuadrilla! Zein nahi da kantatzen, Gorka? Ze bertxolaria idea? Ekin dago bertxona emititzen. Bai, hombre, nik... streama bukatzea lehen bat ez da izango, emititzeko, izango antzutea joteko sumaz. Ostia, baina zerrona. Oben, dios. Baina, zen bat zeate? Eta amore emango,
Hola eta hola, Ho, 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 ho. Ho, ho, ho. Julio Soto. Ta Inaut Martinorena. Martikorena, Ondo, eta zen gehiago dago. Julio Soto, Inaut Martikorena. Ostia, baina naiz enterau, osea, ekinta ekin naizala streaming egiten, ez bertxok zeudela, ze mundutan bizi naiz ni? Nere etxeko mundun, ezta? Hemen ez da holako kontuik, etxontan. Hemen, soulsak eta... ojo, ojo, ojo. Beratzen joa. Galduet, txamorrua. Dios. Ustraiko lina, nere Ibarzabal, Gaztelu mendi. Kabin, tio. Eta ni hemen, tonto naiten, Borroka zoro batzutan murgilduta. Be as noiz astik. Be as noites da Radio Lisboa, esan izan? As noites. Zer esan izan borroka? Be as noiz astik. Hori bertxolari baten izena? Hostia, aquí están marchos ahí bat, pasando de todo. Hostia, tipo hauze. Lengo tipoa. Pasando de todo. Aquí están marchos ahí de rata, hemen. Hala, venga. Pico terrenal. Hostia. Ez bainotatik. Ez dut ulertzen zer buruz izan gorka. Ez bainotatik. Hostia, que guapo leko hau, Hau alda. Piromantika. Hostia. Benenago gaitu, oina. Baionatik. Baionan dala saioa beraz. Oztuta nago, mekabe indio dautzaite una txontan. Kalefazioa jartzen hasi merko dugu laizter, Xurkeri nahi baina... Jode, ez dakit, Euskal streamer bezala igual... Utsi merko nuke Dark Souls zoro hau eta bertxokaitza merko nuke, baina... Nina murgildu naiz. Zer nahizu esatea. Ez dut bertxotan ingo. Osa ez kompetentzia egiteko. Ekinta ekinen bertxo eman aldiri. Ez dut bertxotan ingo. Eta listo, ez? Osa, beste genero baten murgiltzera hemen. Erdiaroko fantasian gaude. Bizi! Gorka, bizi! Ni kalefaktorez dauzkat! Gorka, oso xele horri dazaz dut itxen, Kalefaktorez aldaukezu. Kalefaktorez? Ondo. Nola izan nita bertxok batea entzuten? Merito hauke, Horra izaten nahi dago, Horra.
Kalefactores. Kaleko faktorek, ezta. Ah, bueno, bueno. Ez zaitu entzungo, suposatzen dut. Ez da nio pixkat nora ezen nabil, Guantxe honea, guantxe ara, eske hauek, baitu, titanita... Jak. Jak, eske, joe, titanita oso jugosoa. Gorkak bai, entzute baitu, gorkak, entzute baitu. Eta nola itezu gorka bi gauza bat entzuteko? Ni eta bertxok. Karo, bertxok telebistan dauzkezu. Osea, bi audio bate dauzkezu, ez? Telebistan bertxok. Ordenadoren edo telefonon ni tonto nahiten. Pasando de la movida. A ver, ikasteten ja bidea, Hortik, etxetik gatoz, vale. Hemendik, monstrenkoa dago. Monstrenkoa bigarren pareta buskatzea falta zaio, da hori ez da nola egin. De dio. Hemen behar du. Torri hai. Mostrenk. Jode. Maldición, güey. Ni oean goxo. Oidek. Osa, ni normalitzeiten nahi zelako segideizkezu bi gauzak. Ni bertxotan aztea lima naiz. Ja galdu ingo zea. Gaztelu mendik bota digu gaur bertxo jator. Hostia. Kabinio. Etorri bisitan, Hernania. Bai, junberko nuke. Junberko nuke, azken aldin oso gupauta nago. Baina, jongo naiz. Hernania bisiten goizut, nik zuri Hernania. Eta zuko jartzuneare esantzenean etorri hartzen nula, ilargi ezautzeko, eta... Ni bain lagazpin nago, baina... Jartzunean egoten naiz, sarri. Beraz, zin behar duk plana. Bi... Ez hasi bertxotan. Vale, lasai, bromazan. Barkau. Brometan egin itzan, barkau. Katxondo pixka jartzeko zan. Baina ez, lasai, itzengoet mantxo, bertxon tarten itzengoet. Bertxo aldin tarten, itzengoet, eta bitarten isilungo niz. Venga. Hau, stream hau bertxoekin kompatiblea da. Vale? Bitarten bertxoka itzako muguko streamina da. Jakintzazue. Hori nahi bezua, posible dala. Egia dek. Beitu. No. Emozionau ginez, baina bueno, etzuken. Ezer berezik berez. Vieja pica de caballero. Bueno, tipo ya... Está utilean eretzako, beraz. Agur. Bazte. Gema de vida radiante eta piedra suave, sedosa. Ondo gabiltz, oso ondo gabiltz. Blot. Vale. Vale, txoko honekin bukatu deu. Bazan garaia, Niko buelta eta eriotza kostau zait. Osea, pixkat 2 metroro hiltzen nahitzeko dinamika raro bat hartuet. Vale, hemen zea dago. Beste peñita hori. Peñita... Esa peñita... Hostia, es que dan aguatea... ¿De qué van, Eso, alikonda, hemen nakatu ikono behar. Ez baldo hortzen ateatzea. Zala bait. Uf. Eriotzaren txokoa da, hau... Ongiet hori eriotzaren txokora da lagunok. Katu gaitu,
Zemos dijoa saioa gorka. Interesante do. Vale, lukito hauen zera sortuko naiz berriz. Lukito hauen txokora. Eriotzaren txokora, beraz. Eta hemen beha bauket terreno pixkat banan-banan hartzeko. Eta hemen didatoz. Eta bine... Hemen ja banan-banan. Vale, estamina, rekuperatu dezagun, gazte. Vale, hau jala iztakatuko dugu. Ondo. Estrategikoki, tasio. Ondo jokatzen, estrategikoki, vale, goazen bera berriz. Eta berriz gora. Zumor berde, berrik. Oso Souls jokalari taktikoa, tasio. Zakizu ez da zuk nola aterazaren bizirik hortik. Niko bakit. Ez, hostia, bai, kasi bizitza gabe eta nahi zen, No, biokarri gatzaia. Beitu, ze taktikoki, ze jator. Ondo pentsautako jokaldia. Venga... Azkena! Zatoz plazara, lagun. Ataskauta galda. Joder. Azkenak iriltzen nahi zen oain. Tonto. Vale. Fragmento grande de titanita. Vale. Ondo, pozinao. Hau, pasadurako. Harimak oskor batzuk. Titanita apurtxo bat. Ara. Jarraitzeko bidea da. Baina horrena. Gelatxo hauek danak. Oz, igitaia. Igitaia lortu dugu. Arma bezala? Ez arma raroa, ez? Hemen dago. Ezin dugu erabilirein. Hostia, hoi da arma raroa. Espera. Ez da partida experimental bat hau. Broma gutxi, serio jokatza. Behean zerbait geratzen da. No jodas. A ver. Ai! Zainu! Aloro zaudela, eskarrik asko.
Gema, batzuk gaina! 58 dauzkegu ja. Haze kolekzioa. Imerko eta postua eunea iriste balin naiz. Ez dakit ze... Eunea iriste balin naiz, afari bat ikusentzule guzti gonbidauta. Plako postu bat imerkoetu. Egun gema lortzea iriste balin naiz. Ez duna postu. Tontoa. Vale, zulo bat iriste gea. Hasta ahí, pa. Hecho mercado no quedas. Ya va. Gogorra hori, Gogorra hori, Haze engaño agarrego jokoak, Hori hoi trampa, latza. Ze engaño kabroia eta tontoa, eta gratuitoa jarri bueno. Kabroia, dio. Oso. Ja, horreti gustatzen zaigu. Olako gauzagatik. Ez da olako gauzagatik. Sorpresatxo hiego, ondo, Hemen kuadrilla. Hemen kuadri... Bidean hundi da. Está... Hau. Bai, hau. Hau sartza aldia lokitu, Kabitza aldia. Esperatu zetz. Bai, ostia! Ostia! Ba... Aratzok izan bertu temendik ateatzeko, Hau, malin badatoz. Ostia! Txen. Neon hemen, ez terran ikutzi behar aurre egiteko. Ostia! Why me? Eta bestea nola zan? Atzo batea genuna. Esto dice Will Deal. Gablan Will, Gablan Deal. Jode, ba... Ostia, oain berriz... Ba, nik uste tarimaiok berrezkuratzeko berriz, zera oso enberko dela. Bueno, igual, askarri biltza bali naiz. Diskorri bilezkeo. Eske hau idanak banan akatzea postan ekosoa. Egiltze banaiz, biskor xamar. Hone erakarriko ditut. Hala, ja pentsa dut estrategia. Torri! Bitu ze guapo, non? Ez! Ostia! Azkar iritsi aurretik. Hortik norbait sartu aurretik. Azkar! Kendu hai hortik! Uff! Latosok dia bageo, Kauen zotz. Joder.
Eta hemendik... Ah, leku gale voltatza geha. Ba, jazta. Ez dauko egio, zonalde honek. Hok ze, eroin, jatxingo ya. Oh. Vale. Vale, ez dauko egio, txoko horrek. Ba, bueno... Ja, aurre egiteko bidea bakarri gehatokoa. Oso krespano. Eta hori... Nik izango da, hemendik. Hemendik. Kostata, baina... Pasa deu, zonalde hori. Pasa deu, edo esploratu deu osoki. Uste hitz batzutan. Ostia, titanita sorta erra lortzen nahi geha, Hola, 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 abitu ze errota. Eta abitu ze etxe. Uff. Guapo. Guapo. Horgora, jomar deula unok. Txaina, motorak utxe nahi zuet. Jo, behitu nua guazen. Guitik zupa botatzen nahi zezkiu. Eta, ze, erraldoi hau edanak, ze. Objetu bat. Ja, naiz txiroa, ja harima hauzket, ja zer galdu ba hauket. Epa. Ostia, ze burugabea tipoa. Burugabe ze joan. Por la vida. Ala. Tipori behakarrik hiltzen nahi da hor benenuakin. Soinuri atereaz hilda. Oiek izan dira bere azken hitzak. Piko terrenal. Honea, epa, lehen honea iritsi gaina beste bide batetik. Bai, definitivamente urrungo zonaldean izena da. Piko terrenal. Beste tipo burugabe bat. Ai, venena bengo naizela. Guazen kanpoa, torre kanpoa dantzaitea. Venga, torre. Buru pixkatek egin berdea gauzak, ez hola. Bale, nahi etena da, barbakit piko terrenalea hortik bide bat dago. Hemendik beste bat. Hemen beste loko hau. Benen auta hilkoana, bebakarrik. Denbora matea da. Eta, bueno, tartekoa, bakit bi bideoitatik zonalde berrira jute gehala. Baina gainontzekoa, esploratu inet. Zer dana nahet, esplora, jokontan dana. Orduan. Oso, hola. Bultan. Txirreke txarraka. Ara, baitu. Nagoaz hemendik lagunok. Iritsikote hemendik lagunok. Beste bibide, ez ez da ezer. Hola. Tipejo bat hor. Hainez, probatzen txoko batzutan muro ilusorio dauden. Mulo ilusoliok. Zue tipejo bat. Altare bat, dugu. Juramentu, baimar da. Ofrecer medalla de luz solar. Para hacer una ofrenda debes pertenecer a este juramento. Ni juramento dana egiteitut. Balperrik, baina egiteitut. Tu zeitxura eskasak egin nahi zen. Sello de sol. Zeitxura eskasak egin nahi zen juramento egiten. Venga, medalla zuentzat. No tienes ofrendas, vale. Prender gesto. Gesto de alabar al sol.
Eta bagoaz. Eskerrik asko, argi bizitzeko behar dana emateagatik. Nuntan. Indegu juramentu, ba. Eta guain, guain, estrenatu errauke, o... Zeratik ez dagoa? Aldatu behar da. Vale, hau da. Alabar al sol. Oi, hori ez, hostia, nazti naiz. Hau da, gesto guapoa. Saludo al sol. Aupa. Aupa. Oso ondo ikasi dugu. Oso ondo zudupe. Segi aurrea. Vale, ba, hori dago. Ez daukena... Ja, bide gehiago. Objetu hori hartu, eta zulo egitako batetik sartuko nahi ze aurkitza du. Hiltzeko arrisku duke, 5.000 harima galtzeko ere bai, baina, bueno, beretzait, soloko nahu. Soloko nahu eta beretzait. Titanita fragmento jator bat hartu dugu, eta ezkerreko bidetik probatuko dugu, ze miente. Ezin da. Hortik ezin da. Mendik bai. Baina ez da bezerre. Eta aldapan ondoko egotzeko... Bale, ba, ez ze hundik ez, eriotza. Eriotza, zertutik ikusi du. Ez ze hundik ez, Bi ate bezala gaude, pentsatzen bidean gozala, ni pentsatzen nun, baina ez dago ez error. Beraz, ba, lasai. Hartuko dugu hemen objetu hau. Talisman del Dragon. Eta gauza zertako balio ez, baina... Hartuta agatzea, eta hemen hau ya esploruta agatza, zonalde hau, Nire iriziz. Zena, aterpea. Están lloviendo, hostias. Hemen, eskeleto, zila. Fragmento bat eman dugu, azeto titanita sorta, Titanita sorta ikaragarria. Eta, bueno, azken rekonozimiento buelta bat ingoet, baina ustet aurre egiteko mun gehala. Ze hor, biko bazuloiek, erori naiz berriz. Biko bazuloiek zeren, ikusi dugu, ez duela askoz gehiago eskainiko. Beraz, ingo duna sutundutik pasau. Venenoa gainetik endu. Eta goaz, biko terrenal, zonalde berrira goaz. Bosi gaudeko zonaldea izan da hau. Ez batzen, Valle de la Cosecha. Guztaren aranak ez digu guzta hundirik eman, ze bosik etze hor. Baina, bueno, titanita sorta erra bai, hori izan da bere guzta. Eta urrungo zonaldea joteko mungea, ze okerez banau eguneko esploratu dugu. Ikusi garrekoa ikusi dugu. Hil berdet. Vale. Vale, ba... Aurre aguaz, lagunok. Biko terrenalea ezkerreko ateuntatik sartuko gea, bestetik ez dut oso garbi ikusi bidea, baina gero probatuko dugu. Hori hemenen atzen nahi da, bere buruakin. Izajoa, porre diablo. Eta, bueno, beste zonalde bat. Eta nahiko guapoa. Maten guz. Uzat veneno asko izango dula hemene. Baina veneno gozagarria ez. Hasieran veneno bat zean, bate gustatzen zulsetan. Baina gero ja, pixka beldurra galtzea gozu ez. Finema gana, venenatzea, hiltzezea, berpistezea, ez dauke misterio handik. Kaben zotz. Ostia, eriotza bat beste atzetik gaur, Ez da nion aurran ridikola iten enez, beste hitz batzutan.
kamara pixkat oitu da. Jeeeeee, launok! Hola betoaz. Nik ez dut ezer ikusi. Ondo ez zaino ez inorrek kontau. Venga, venga. Bidea berrondo ikasietan ja, bengoz. Uste baietz. Eta hor ustez bide batetik iristen zea, baina... Kabenzotz. Venga, titanita gehiago, segi! Beherapenak. Titanitatan. Hau... Benen auta hiltzeko dut joa. Nik ema behot errematea sofritu. Agarra, espabilatzean. Vale, bidontatek iristegea, baina... Beste bidetik iristezen lekua ustet hori dela. Segunuke hori dela. Edo, akaso oker nabil, Nire posible da. Baina... Ojo, Ah, hemen nago gaitu. Perretxeko zahar horrek. Piromantika. Tauz, Ai, hil gabe. Ara? Ze, boss bat oia hor? Ez da boss bat izango, ez? Ara. Ze kuriosoa, ez? Ze xamurro biltzan hemen. Zango nuke... Kabenzotz! Nolatan ez diazu abixau, oizeola. Kiston trampa. Otz puntua, etxe honetan ez dago eoteik. Jo, menen atu geha baina. Dios! Harima mila junet. Uzet, hiltzeko aukera batzuk gauzketela, boleto batzuk. Ai, hori ez da inbehar. Ei! Jode! Sos? Ez da horreza, leku honta ondo iristea, Ez da gizein merkoetan. Banan enemi okartu eta pazientzioki beti ezela.
pazientzekin hartu. Zupe. Zahar. Venga, titanita, bello. Venga. Ez da txarra ez, ubiko tipoa. Behin da berriz akatzen da, behin da berriz titanita. Bakin. Ai. Ala. Muturren aurren nola bota egiten, kiston piromantzi zarra. Zotz. Burigabeko tiporrek gogorarazte dit, masteli gabeko gitarrak, zate hola. Garai baten modan egontzan hortera da hori. Hori gogorarazte dit. Joder! Vale, orduan, zeitet nik honekin. Zein merdet, irekita pirau, ez? Ostia, oaingontan benen bauta dut, ez? Lehen bezala gezioiek. Bale, antortxa bat, eskerrik asko. Portazio ikaragarria. Hau, mendo. Bizitza alpere galtzen. Ostia, mendik salto egite dengoa hola. Altureik ez da egotzen inoiz. Ostia, hori enemigoa da, azken finean. Ezta? Alaxe zan ba. Ostia, harima sortaia interesgarria. Bildu deuna. 11.600 berdia igotzeko eta 11.400 dauzket. Eta hemen igual junda boss bat aurkitukoet. Kezkagarria kontua, baina ausarta naiz. Guazen aurrea. Ostia, eta boss bada! Enun uste! Zer diok? Xavier? Ostia, kontuz. Kontuz zuztanakin. Boss nahiko baldarra, dana esan berbalin ba. Momentuz. Zuztana moztuko dio. Tonto jartza balin ba. Ostiako, kontuz! Uf. Kontuz zuztanakin! Uf. Ah! Tentsio armailetan, Oh! Kontuz! Kontuz! Nun dabil! Ai, ez!
Lehenengon, Erraz! Momentu kritiko batzuk egon dira, baina erraz. Bueno, bos bat pasatu deula, non espero gaur. Gindu hazen martxakin. Hostia, jata guztien hasita nago. Manta, betxerko eto oinetik. Bueno. Manta txua, lagunok. Otzantzako, erremedioik merkena. Egoendik ez dugu jarri kalefazio aurten. Eta ez den da izan. Etxen aurrenak kikiltzean tipoa. Nire pixuki den aurren ez den nahi ridikulo horien. Eta enguraiz hotza pasatzen, beak esan arte, kalefazio jartzen hasiko ga. Hoixingo eta lagunok. Manta eta venga. Bueno. Zagunuka hemendik iritsi gehala. Baizta. Bai, hemendik iritsi geha. Eta zutondo bat laizter ikusiko dugula. Baitxo, hemendik ezin da igo. Ezin da igo. Alturak ezin da igo joko hontan, inoiz. Beraz... Epa, zutondo... Ze ondo, zutondo. Gozen maiulara. Gio, txatauko gagoendik. Jokatzeko ilusio horrezien euken nire Souls favorito dalako batetik. Eta bestetik, lehenengo aldiz joko nunen DLC-ek ez nitulako pasa. Eta DLC-ek bat oso guapo zeon, baina amore memorra izan nuen zailegi ezalako. Baina gaur egun beste matoi klase bat naiz. Eta guen gontan DLC guztik erabat pasatzea helburua. Vitale pixkat berko deu. Fuerza pixkate bai. Aguante pixkat. Ez ditu maten ja. Arratxaldeon. Ate 24:03, zemuz ga. Venga, biltz. Betiko tokin, topatu baituzu. Baina, buelta galanta indau. Iepe ate, ez da nuk. Kaso itxaizu. Eta euskeuna, kristoneko harima pila. Eta hori aprotxo gara do. Ze martxa. Ze gualdi Andorran, ate. Elurtea. Nire etxe barrunik erarrezkontza dago. Eta... mantapen nao, gustaldezu mantakin nao. Ate, mantapen. Ea matei bi aldiz, bi niveli egotzeko. 82 nao ja, Txetada izu harria, jokun erdirez gairitxe. Noraino, tasio. Noraino. Aguante pixkat. Fuerza pixkat. Ai, bakarrako mateit. Erdizka gatzea. Kriston misio luzearekin tapitzaren masa egiten. Neu hemen tasio ikusten eta Pokemon Iberiara jolasten. Ahi bala, hostia. Ez daño. Horrela nabil, da hotza hemen, ere. Baina, kriston misio luzearekin.
Hori zertan? Joku baten? Ze joku? Ze misio? Konta iguzu. Konta iguzu. Konta iguzu batenea. Ze misio duzu esku artean? Ez daño, buah, ze engantxa daukadana Pokemonekin emuladorea jeitsi nuenetik. Oi, hola, hostia. Emulatzen, Ona iritz zait, ona. Gimnasioko liderra Reverte da. Ba, Genshin, joku mierdi, Zitalek esaten duen bezala. Joku mierdi, ditzaldio. Ke tipo. Laboratorio no muerto sale, hau pasau anuntzia da. Valle de la cosecha. Pico terrenal, orgoaz, baina jo nahi dut aurrena. Aurrena jo nahi dut Piko terrenala iristeko beste bidetik, zetera erabat esploratu, eta euneko unen nabil, kompletionist. Beraz, hortik jungo ga. Estainu, pentsatzen hostia, estainu aspertzen nahiko hain izelako denbo guztien rekordio iguala iten. Baina garen zaio, ze bitarten Pokemonea jokatzen nahi da. Oak izan ordez, Rodríguez de la Fuente da. Vale, eske, bueno, nik askotan Pokemoni buruz ez zer esaten. Ze, Ze, komentatu izan dut, hostia, Komentatu izan dut, ez dutela inoiz Pokemon bat jokau. Ez da, ¿qué dices? Nik ez dut inoiz Pokemon bat jokau, eta ez dauketa asmo berezik. Egiari zor. Vale, hostia. Baina benetan da? Vale, izangoa. Handator, bere burua venenorekin hiltzen duen gizara joa. Eske ez duen rollitoa harrapa Pokemonai. Ez duen jakeitzen duen bere grazia. Kompetitiboan oso idria gutxi daukat. Nere farmeo aldudan guztia lortzea da. Nere farmeo eta aldudan guztia lortzea da. Kriston jalea Pokemon mundu atasio. Nere ideia farmeo eta aldudan guztia lortzea da. Kriston jalea da Pokemonen mundua. Ez da joku ofiziala, brometako joku da, baina Pokemon joku bat da azken finean. Vale. Nun nao? Hostia, eroi naiz da betiko lekura iritsi naiz. Berriz hemen... ez, eroi ez, eskailertatik igo naiz. Jesus. Tasio. Egun hon, Vale, azken finean bieltatik leku gala iristen zela, hori da kontua. Bueno, kenduta putzu hau. Putzu hori hemen dago. Eta... Ai. Zuzentzaile maitea, gelditu. Egia, kontatu zenun, ze puntazo. Animotazio. Ta eriotza ere hor zegoen. Bai, putzu barrun eriotza zegoen. Ez dauket, ja horrela ez nahiz gongo goioz ikusiat zer dagoen, eta ez dago ezer. Beraz, ja... Zen joa, bigarren pausora, piko terrenaleko... Sutondora eta aurragoaz. Bueno, launok. Ni bezalako tipo lehor bat entzat. Inoiz Pokemon jokau ez duena. Zego, gomendatzea zuen Pokemon? Eta Pokemonen azte bali manaiz, nondik hasi behar dut? Game Boy zar bat lortu eta horretik hasi behar dut, edo gaur egungo joku batetik. Esai da zuen launok. Pokemon zaleok, ze gomendatzea zuen, nire zelako zar ez jakin bati. Hemendik etorri gea, oso ondo, bideoak arra dago, ja.
Pasillero gehatu zaigu, zonalde hau, asko pozten naiz, ni pasillero izaten oso aldekoa naiz. Hainbeste bideo eta hainbeste histori, mareatu gabe, zutundu hau, eta aurreka bidea hau, besteik ez. Venga aurrea. Venga aurrea. Zudupe. Azpiort... Buah, hor eriotza dago, Hor eriotza besteik ez dago, No me engañan, Ja putzu askotara naiz. Eta boh, hori lehen bota naizen putzu hori da. Hoxe da. Venga ba, aurrea. Basillerismo eta aurrea. Vale. Hemen putzu ba, eriotza. Neu lehen Pokemonak jokatu nituen bakarrik. Baina Iberia txantxetakoa izan da eta gratis. Vale, osea, ez daño zure. Sartu zea Pokemonen oain alkatxon deito, ez? Ze kristo? Binarden nora mandien egurra. Egun tontoa bezala buku gaur, Egia da, bosa lehenengon pasa betela. Ezke, bosak bastante erreza dia jokuntan bos batzuk, Beste batzuk zaila dia, baina batzuk erreza dia. Gero, a ber, jakin da iristen naiz baita, karo, nik bos horien kontra lehenengo aldiz joko nuen erituen 40 saiakera, ja trukitoa ikasi nien, eta hori naiz ez dauketen erabat konsiente burun. Ba, hor dago. Claro. Bitu? Hola. Hemorragia y la hostia. Tonto horrekin nabilola, berez gixexoa dala, Jode. Jo, ja. Eskuketa dena sartu horretu Mantapen. Mantape Sessions. Txitxare bat naiz. Jode. Ostia, harimak! Ostia, ezkerrak hartu dituten. Ez, gutxi zian. Gutxi zian? Zetik zian egin gutxi? Zetik zian egin gutxi? Ez alde eusken ja desente. Kaben di oro, Boa, oen kontuatzen nahi zein deten. Kriston barbaridadea indet. Putzura eroi nahi zenen, enaiz buelta guari mamila. Ta asko zian. Jode. Gaur lelotutan nahi lagunok. Kaben di oro. Bale, hemen uzetau puskau daikela eta kriston zera dala, kriston veneno putzu dala. Ez dakit seguro, puskau daikena bez. Bai, blot. Kabien dioro, harimak alpere galtzen. Tonto nahil gaur. Bale, hor arkero bat, hor beste bat envenenatu nagoe. Pokemon garaia pasan hon. Hostia, bantzeko. Hostia, irakorri merdat hori. Juna horretik. Bantzeko. Lehen da bizikoak asako jolastu nituen Game Boyen. Gero,
Gaben dioro. Mantzeko, lehen daizikoak, asako jolastu nituen Gameboyen. Gero, DS-en nire anaia engantzatu nun, eta hor nire bizitza parrandetan joan zen. Parranda zale. Parranda zale. Pokemon garaia pasa nun. Eta orain berriro. Tope, eh? Que bideojokuta bueltatzeko garaia da, hogeita marka da, gure bizitzan lagunok. Ni bintzat hori, 18 urte arte hola jokau nun, gero, parranda gaztetxe eta ez dakize eta... Parranda zale ostegunetik igandera, nire bai tope, bai. Eta hori, gaztetxea eta zea eta bestea eta... Oso bizitza sozial handiko urtek izan ditun, 20-30 eta goain, buelta, nera bezarora, buelta, bigarren nera bezaroa. Egarra benetan. Bigarrena eta momentu zonena. Gero, ja lanean denbora gutxi, eta txipa pixkat aldatu nun. Ze txip aldaketa klasintzen nun ba. Denbora gutxi gozen nuken, beraz, denbora hori Pokemonen erabiltzea pentsau zen, ezta? Erabaki bikaina. Ostia, da horrean nola jutea? Nondik jungo horrea? Ostia, kontuz fletxa horiek benen hau ituela bat. Psikiatrian lan egiteko resakakin oso gaizki. Karo, erabak izan nun, juergak ustea, psikiatrian lan egiteko, eta orduan, juerga gutxiko eta bideojoku gehiago, ezta? Hori da. Eldutzea, hoxe da. Eta nire jaiegunak, aste arteetan edo ostegunetan ziren, eta parranda etzen berdina. Ez bideojokoak ere. Ez bideojokoak ere utzi nitun. No jodas. No jodas. Drama. Beste bat? Ai, a ber. Bideunek berdin segitzeko, ez? Palanka bat piztu edo, epa, kontuz envenenamentuakin. Bai, ez neukan denbora ezertarako. Joder. Honei jatira jot behin, ez? Zer bat aliz tira hartzaio. Uste dut nulertzen zeiteun. Palanka horrek. Mendik etorri nal naiz. Ez. Mira, pesado, alde hortik. Vale, Kontuz. Jo, ezertako denbora gabe bili zeinan orduan, ate? Kaben zotzea. Eta guain denbora gehiago aukezu? Mate unez. Goto bizizea. Ara nola gatu da nau? Esango nuke jazta, ez? Hau, zonalde hau. Ze flipau hori hor dago. Bestaldean, baina horrea eskaztak nola iristean. Goitik igual. Jo, eske gaina ezin dut behira egon, ze bemenen hau naiz. Beno, orain ezin lan aurkitu. Vale. Orain lan nahi eta ezin. Lau hilabete kurrikulumak bidaltzen. Vale, osea... Psikiatrian nintzen lan hori bukatu zen beraz.
Oso gaizki amaitu zen psikiatriako lanarena. Bai, oso gaizki? No jodas. Ze pasau zen ba? Hemen ze, bos bat egongoa? Zer guztazu bos bat egongoala? Hostia, hori eroin da, Ah! Horzea dago. Zapaltzezun zerbait. Fletxa bialtzeitu nahaz. Berda hau? Ingresatuta zegoen tipa batek jipoitu nindun. Zentroak etzidan indemnizatu. Abokatuak bilatu, enpresa saldu zuten, eta ezertan gelditu nintzen. Resumen. No jodas. Luzeagoa da, baina ulertzeko. No jodas. Vaya movidón. Ate. Me cago en Dios. Vaya movidón. Osa, ez zituen indemnizatu, abokatuak bilago, enpresa saldu intzuen, zertan gehatu zen joan, me cago en Dio. Me cago en Dio. Haze movido ya, ate, haze movido ya. Eta hori bendela labila bate bertu zen? Jode, ba, animo. Animo, Atenea. Haze movida zarra. Haze movida zarra. Oain dela 6 urte. Hori oin dela 6 urte gertu zen? Baina gero lan gehi oin dezu psikiatrian. Ez? Venga. Venga, ben. Psikiatrian ja ez, arazo psikiatriko dituen amona baten etxean. Baina ez da berdina. Claro. Claro. Bizimodu intensoa. Eraman dezu beraz, Atenea. Atxaldeon gazteko adrila. Guaimi! Hostia, harima galduitu berriz. Meko, oen Dios, haze ratxa makiten. Kaixo, presiosa! Ilargi! Potxoakin nator, bai, potxo galantakin. Hamazo, txikustazu? Mantakin, no, mantapen. Mantape sessions, zer dutzen. Kaixo, ate... Bueno, Ilargi, ba, kiston kontakizuna izan dau. Ate haitu zeu kontándonos su vida. Oso interesante izan da. Epa, invasore koskor bat! Zer dutzen izan? Hostia. Bega bakarrik izango balitz, baina azeko harrila juntau zegoen. 34 urte. Arrotu gabe, Invasions. Invasion. Arrotu gabe. A ber, 34 urte eta denetari gertatu zei. Liburu bat idazteko modukoa. Badirudi dana asmatzen dudala, baina... Ez. Ez. A ber. Siniste izau, Hostia, bai hemen auta, baina venga ya. Hostia. A ver, solita yo. Xoli. Venga, azteko hori. Zast. Xoli.
Animo, ate... Ah! Akatu ingaitu solitariok. Akatu! Ilargi bai, jajaja, baino songi nago, eske galdetu didate eta kontatzen, jajaja. Bai, kontatzea, bai, galdetu ito diuta, galdetu. Gaben zotz, Xolita jo kakatu inago. Ostia, eske, bi hauek kontatzea izkizu hemen da... Oso latoso dira, oso. Bitu honek, ze hostia eman hau. Zemuz lepua tasio, tasito! Ondo, ondo. Eskarrik asko jargi. Bai, atzo pixka lepoko minez neon. Baina, hori hemenen auta dago, bakarrik hilkoa. Bakarrik hiltzen utzeko jot. Lasai, lasai. Zarten, trago bat hartukoet. Ondo, ondo. Jargi ondo. Gaur asko zoeto, no? Haze kaina zuten ematen, ez? Bai, bai, zonaldea ez da txantxetakoa. Eta hori, zutondo bat eritzen nahiko nuke, baina... Ez dakit hemen badaun, Este cuadrillatxo. Soldarkorrak dira tipe joiek burugabeko hartaburu hauek. Hortik bera ustez ja egin deulain beharrekoa. Hala, hemen palanka badot, hain ez dakigu zer dan. Ni txakurekin ibili naiz errekan non paseon. Ta gero erosketak intxut. Ondo. Jargi, bikain. Bikain, larun bat bikaina. Pasiauta, erosketak egin da. Gozatzeko prest, ez da ala. Pixkatzea auke ez? Mutur zintzilika joa. Zintzilika jo muturra. A ber, boz bat izango da. Zutondo bat zan! Ostra, zutondo bat zan! Ta ni tonto, beldurra nuken sartzeko boz bat izan gauzalako. Ona. Ba, beldurra nuken. Eta bitu. Ze zutondo zintzota jatorra. Ilargi, nahizu jakin zen nibeletan naun? Zetxeta nibeletan naun? 83. Zer utzaizu? Nik bosa nahi nun izatea. Lasai lehizte izango zu bos bat. Ez kezkatu horretik. Ilargi, nivel kruasan. Ba, nik kruasanen asuntokin flipatu inun, Ilargi kontauzian horrekon kruasanen historia hori zertzan. Ba, pertsona oso... muskuloso bat. Nik enun baina ditu... Arroputzak! Danak batea beti. Egi arroputzak... Goian beste badago. Inetena da... Ea, palanka horri eman da... Palanka eman da, ber... Zeuze pasatzean beste itxita donate horrekin. Ez dakit, Ba, erosi dut indioliar petxugak en plan sanote. Eta gero, txokolate tableta Oreo talint al punto de sal. Milka goxo, hoi baino hobeto lint. Ez milka gozo, hoi baino hobeto lint. Oreo, txokolate tableta Oreo talint al punto de sal. Earra.
Sanote ere ez. Jargi, sanote ere ez. Lint al punto de sal oso ondo. Baina oreo ze, galletako txokolatia. Txokolate ore badago. Milka oreo erosiezu. Boh. Boh. ¿Cómo te has pasado? ¿Cómo te has pasado milka oreo erosten? Vale, hau ez da irikitzen. Ez dakik ze kristo da honor. Beno, hemen pizza masa egiten nabil. Txokolate tableta bai, milka oreo. Ja, ja. Beno, joan berra dukat. Aio. Estaño. Ondo pasa. Ondo pasa, gazte. Eta palankak zein du? Ez dakit, ez du zerrin. Ni dakitela ez du zerrin. Niri milka ez zaitez zer gustatzen. Beitu, gusto gana dauken pertsona gatordok ez du, jargi. Estaño, ondo segi. Estaño, ondo pasa, musito. Uf, ate. Oreokin eharra do. No tienes ni puta idea. Oreokin eharra do. Neslekoa naiz edo beltza. Hola, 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 hola. Hola, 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 hola. Goxoegia da milka. Oreo ere. Karo, gozogia da, jargi. Gozogia da, la. Hobeto, lint al punto de sal. Hobeto. Ona baita oso. Ate. Ona. Gozogia da, la, hombre. Zukre gehiagi daukela. Bale, hor. Utzutxu edo. Hemen gizton jendetza saltzea. Gozogia zuentzat, goxogia netzat. Ha, ha, ha. Oso zalea zera bageo, Ilargi. Oso gozo zaleare. Lint pasada bada. Laranjazkoa edo... Laranjazkoa edi bekza agagaga Omer aurpegia jarri dut. Hostia, ez dut oso ondo ulertu hori, Uste zea sartu dala. Traduktorea sartu dala, ez da? A ber, lokito honek buskatzeitun pixkat veneno zeak. Behan venenatzeare ondo lehoke, baina. Solita jo, lehen akatu naun tipoa. Lehen ni akatzeko bat regantzia indun tipoa. Hain bere ordaina jasoko una. Ole zuzentzailea. Solita jo! Norbait! Kaixo, norbait! Hemen dago, solita joa. Bere ordaina jasotzeko prest, aurreko inbazioan akatu inau. Akau, emaio gueltan, tasio. Bitu. Mareatzeko moduko jokaldia. Baina, solita jo, jaso du kolpe politia. Ah. Beste bat! Jaun Andreok, beste bat! Mareatu indet bueltaka, eta guain. Baina jo. Xoli! Uf, benen hau inaiz. Ba, irakustaldia ematen egin itzan, baina bain benenokin da. Azkar. Ez duza helingo naiz. Kabindio. Fije humana. Eta nahin solitario izango. Hain nekagarri izango ez balitz beti inbaditzen. Egi da, norbait, egi da. Xoli aurretik jarri zaizu. Ze libra da. Xoli dollorra, benetan. Akatu dut, aia ez da berriz azalduko, ez? Epa, kuadrilla. Kuadrillan azaldu dira baina. Vale, bosa uste tor da hola. Vale, hor bosa dago. Baina hemen ze dago. Ur pozoindu asko dago. Eta hori oso oker ezpanago
kendu indaike ba, palanka bati eman ez, olako historia bat inez. Pentsatzen ez dela izango behian jodeun palanka hori. Espero ez dela hori izango. Mulo irulosio! Nun, norbait, hemen? Igual bai. Arrazoi galanta. Norbait, arrazoi galanta. Mulo irulosio. A ber, nunda mulo irulosio? Nundo, hemen? Jakin da esan dezu, norbait edo jakin be. Goian. Horutik gora junda? Bale, itxoine. Pixaina, jumar datu antxe. Eta ontxe nator lagunok. Ondo norbait, beti atope laguntzen. Nik apunte mental baita iristen aizenerako. Ze esan dezu, ez da tirakurri? Ta 11.000 mauzket, burroma gutxi, zenik txetatzen segin nahi dut atope, Ez pentsa, 83 naholako ja amaitutzat ematen nik nire txetada. Ze zikina den jendea. Oso sexia zehala, ze zikina den jendea. Ze paseu da? Aholkun bat eman du norbaitek. Ze ba, ate? Ja. Despista nahiten, ilargi? Ja. Ai. Oso aurretin joa, ilargi. Gure apustun. Oso. Norbaitek aholkun bat eman dut, pentsatzen izango ala. Mulo irusolia dagoela bat, sarrerako ate ireki eta konpresa bat. Sarrerako ate ireki eta konpresa bat hor botata lurrean. Erabilita, klaro, flipatzen. Ze ate? Ze nazka... Hori nun, ate zure txan? Nun pasau da hori? Bueno, ja ez duza gaztauta dauzket gematagoaz. Pentsatzet norbaitek ze esan duen. Ni ja usaitu dite eta asuntu da lagunok. Norbaitek esan du. Piztina. Bai, oantxe bertan nire etxean. Muloa bilau. Nik pentsatzet norbaitek esan duen adala. Piztina hori. Perretxekuk banamanan akatu baitut. Albalin baten menan gabe. Muloa bilau esan du goian dala bai. Baina horrena hauek nahi dut. Ostia, farros badao. Ojo farros, Ojo farros, bitu farros atea. A ver, asuntoa. Hor, benenua dago. Benenozko lakutxo badago bosan atarin. Eta bosan barrune bai. Bosan lekuan barrune bai. Eta hori, palanka batekin nego kenduen behar da. Ez dakit norbaiten asunto hortik antze joan. Eta... Toixo. Nik egia esan ez dakit. Dios, venena ugea guaine. Me caben la hostia. A ver, zera tartuko musgo bat. Estela... Gemma gehiagi gastatzen ditut.
Ze, Cago en la hostia. ¡Eh! ¡Eh! ¡Hola, hola, hola! ¡Hola, hola, hola! Ikusi aldezue. Lehenengoa! Lehenengoa ikuste duguna Dark Souls bian da bere kaxa envenenatzen nahi da loko hori. Venga... Venga, hori... Hogwartsen gaudela. Bai, asuntoa... Ostras! Asuntoa Soulsetan tipikoa hori, igual ikuste guko zu, Ilargin estremenen baten, lokitoiek azaltzaia batzutan trampak dira. Eta hemen, zingo deu? Sí, ya lo creo. ¡Eh! Farrosa sartu deu, eta veneno atea da. Ez dakit troleada bat izan dan, mimikoak jan izango balu merezia izango litzateke. Ja, ze troll. Ze, troleada hutsa izan da? Edo horrek mugitu du nik kendunetan veneno zakua? Ez. Farros bat gaztaudet, mierda hortan. Zer itzen, Ilargi? Azuk ez tezu gaztauko hor, zei ekusi ezu. Jo, hain pareta espatakin. Ze paret? Bazpa. Ze, hori, farrosana pareta? A ber, hemen espatakin ez da irikitzen ateek, Ostia, hemen hau naiz berriz, me caben la hostia. Me caben la hostia, hombre. Joder. Ema, jozu betzu ezer galtzen. A ber, ez diala hola irikitzen atek hemen. Uixe, zertako denber diot, ez da paretik hola irikitzea nik joko guztien. Danak ekisakin irikitzea. Beitu! Gozo. Hau ze? Laguna edo txaia izangoa? Laguna da. Bimulo. Objeto petrificado. Kontra xamarra, oia zen. Bueno, igual zu zertako galio, ez? Objeto petrificadok. Objeto petrificadok. ¡Jack! Simetría. La simetría es el recurso de los tontos. Baina hau ona. Peteificus totalus. Zeretan nengoen. Zeretan altzen den norbait. Hartuetan movida petrifikazea hori izango ba. Zertzan aztu zait. Ez barkatu, Hogwartsetik joan garela. Nola sufritzen zuen norbait? Ja, gurekin. Un objeto petrificado agradable al tacto. Hau ze hostia da. Un objeto raro sin duda y peculiar, que carece de propósito conocido. Beno, norbait agoniaz bada. Hori korbelei emateko gauza petrifikatua. Zein dia korbelak? Korbelei emateko gauza. Zein dia korbelak? Norbait, zein dia korbelak? Hala, inber duna mekanismo hau. Korbela txorimota bada, kasio. Kasio. Tasio. A2, vale. Baleen antzekoa. Bele. Joder, ez dela asmatzen. Kasio, baleen antzekoa, ez beleen antzekoa. Joder, gerlo joa dira.
bai, bakitzatxo hori dian, bai. Eta hori, behien kabin jarri behar dira, oiek, ez, bale, ados. Bale, kasio aski da, joe. Bale, baina asuntoa, mekanismo hau, gehatu inmer deu. Gehatu inmer deu. Zeola, ustu ingoa, azpin daukeun putzu hori. Kasio, mulo guztik topauta? Nero ustez bai. Ez dakit abak dian danak. Hemen. Ez gau pixka kutra iritu zeda, pentsa dut beste bat egukula barron, baina ez. Oh. Kasio! Hemen importantea hori da, oain. Mekanismo asunto hori. Hori ez dizut, esango nola kendu pozoia. Bale, norbait. Bale, eskerrik asko. Nik ez oso deskurritu urkoen, nire kaxa. Ordun. Jode, hau berriz hemen dare, hartauro, Hostia. Norbaitik badaki, betiko modun. Jode. Hostia, amairu bilari ma, Hostia. Zea? Pozoiko modun. Vale, nola kendu pozoina. Ez que, bakizuen, nik hori ez dakit, ze lehenengo aldin, pasaunun pozoin da guzti pasaunun jefe hori. Zonaldeo pozoin da guzti pasaunun posible da horitea. Eta niko laginun, nik ez negin pozoia kendu zeiken egin uste nun, bosan parte zala. Orduan, kosta ez da ean erki, baina pasaunun. Eta orduan, segi aguante egotzea. Noski, hortan joa. Vitalidad goita zei, aguante goita mairu. Fuerza goita mai, fuerza tokatzea. Eta nola gizuken du leikela, kagatxok esan tzialako. Zeak horazio mutuak esan tzialako. Norbait, Pokemoneko kompetitiboa kontrolatzen duzu? Tira, ez dakit zentzu asko duenik pozoiak entzeko mekanismoak. Ez dauka zentzu asko, Iru gema. Ez, ate. Norbait, oso ezki, hori ez kontrolatzea. Pokemoneko kompetitiboa jakirin behar da. Ai. Arba hobetzeko titanita lortuko genuen? Bai? Bauke, dari matzu bakarrik. Faltaia, arma hobetzeko. Hostia. Total, ikasi beharko zuen neri laguntzeko. Lehenengo generazioko Pokemon hoberenak zeintzuk diren badakit, baina ez zer gehiago. Norbait, ados. A ber. Nire lehenengo generazioan geratu nintzen. Joder, oso zarra zatela, no? Ai, mantapeko sesioa. Esku kostuitza zizkit. Korputz guztikin batea, baina esku gehiago. Aber bauketen... Harimeik hemen gordeta. Bicho brillante. Bicho viviente. Bigarrenean gelditu nintzen, baina Pokemon Go-rekin asko ikasi dut. Ze goxo zauden, bai, goxo nago manta azpin, baina mantatik kanpo kristonotza dago. Txontan, eta bizkat zean nago, ez dut lan nahi kalefazioa jarri. Zaila baina ez da gala kalefazioekin, ni ez du fan onduan, noz. Ba, a ber, nun ni joan, hau da.
Zea lortu behar dut. Xurpe! Bai. Pico terrenal superior. Vale, lortu behar dut. Hau izango, piura streamerrana, Lortu behar dut... Zea. Arima batzuk... Zehatzeko. Arraba hobetzeko. Baina, klaro. Bueno, hori lortuko dugu, baina, klaro. Pozoi asuntoa... Oso berde dago. Ez dakit nola inberdan... Puta idea, lo otro... Eta... A ber, jakiteko mukoa hola esploratzen ibilita... Gian behiratuko gabe? Lokartuko da zuzenean nahizu, bai. Bai, pixkat lonoz, Pixkat koltxones lonoz. A ber, asunto da norbait. Ez esan nola dan, baina... Baina esan, ez. Baina, mekanismoa... Ostia, igual... Erostera noa... Zer erostea zoaz, gero arte... Erosketak egitea zoaz, beraz. Mantas lonoz, gero arte Atenea... Ondo ibili. Ite, streamer batzuk itago, ez? Lotan da bitarten emititzen. Ba, nizetik ez. Kabezotz. Gero arte Atenea... Iargik dio. Ez, tita batean, gauzatxoak falta zaizkigula. Musito handi bat, zurire bai Atenea... Gauzatxoak falta zaizkizu en plan txaskizak eta hola, olako gauzak. Ja. Norbait, konpresak falta bat zaizkizu, bat daukazu sarreran. Norbait galdera bat. Nik, hola... Norbait kabroia, jajaja. Aio. A ver, norbait, galdera dauket. Nik hemen nola bueltaka ebileta esploratzen ikusiko ez mekanismoa nola zeatu. Osea, ez da bosan barrun, ez? Ez da, hor barrun ez da, ez? Oze, karristo. Ez da gitzein. Bale, gauza probatukoet. Ez da bosan barruan ez, ados. Gauza bat probatukoet. Ega funtzionatzen. Arrituko nintzateke asmatuko bazenu. Zei musgo hartuta, kakati. Edo, musgo gezidu zertako balioz, den guztien pozoinetan zaude, ilargi. Bueno, uste badu dela hola aterpetxo batzuk, baina... A ver... Pico terrenal central. Joder, eske... Gauz horiek giatan miratitu jendeak, eta ni nola... Flipagoa nahi zen, da ez daten giatan miratu nahi. Baina... Igual izkutun edo basija erraldoin arten. Hori ilargi? Zer da, pista bat edo? Zubak izu? Miratu duzu ya? Edo pentsatzen naizea. Eharra ematezu, Ostia. Ez dakit. Flame, dear flame. Gablan will. Gablan deal. Normalean PlayStation Plus ordaintzen dutenek beste jokalarien laguntza mezuak ikusten dituzte. Ja. Egi da. Baina nik ez. Xurpe izaten ondorioak. Hori da, xurperen gaitzak. Hoxe da norbait. Zuk esan duzu.
Hala da, bai, muloak aurkitzen asko laguntza dute. A ber, muro ilusorio bada zea? Ez da muloa. Ados, ados. Kroketa eriotzera, bai. Eriotza txiki eta xume bat. Eriotza tonto bat, zentzina. Logika bat euki behar du. Esan diezazuket zutondo ontatik gertu dagoela. Norbait! Eskerrik asko. Baina, ustez bakitela, eske, zuk esan horretik, hemendik jun behar nuen, eta palanka tonto bat egin batea zan nire asmoa, beste gabe. Nire asmoa zan, honekin itea. Blot. Baina horrek usteaz ez duela zerrin. Pistatxoak eta kakaueteak norbaiten eskutik. Uste dezetela ezerrin, Palanka horrien mandazet. Ezerrin. Ostia! Ostia, bakitela! Bakitela! Ezke lortu... banekin, da nintzen goatzen. Ezke lortu nun hori itea... Baina akordau naiz. Baina bosa pasauta gero. Akordau naiz. La hostia! Ba, oso zaila hori jakitea. Ezke igual bosa girotago gian behiratu, no ez dakit. Naiz batzen nola... Uste den nola lotutu lortu baina. Dios. Kabin Dios. Inoiz ez da berandu. Ezertako. Edo bai. Ba... Bai, eskei ninun la hostia. A ver, bauke logika, porque ikustezu hor joa, engranaje hor joa, zozein berkoa nun, ba hor, errotak moitzeulako, da errotan inbarda zoze, claro. Hostia, latoso bokearra mateu, Joder. Zein baino zein, Hosti. Hau hori zintzo dago. Karo, hori zerbait zaitzen nahi da, Karo, hortik jumar da, eta hemen... Nola zan? Holako zuze? Hostia. Errota zaindaria, uste nun hori zala inberrekoa, errotai... Hola, eman, draust. Hostia, uste nun hori zala. Eta ez? Baina eroi, Suma martzaio errota igualo. Suma martzaio errota, ez? Ojo. Venga. Bai. Vale. Errotaren burdinezko zatia irazekitu. Ondo engrasatuta egongo da. Vale. Indeu txikizioa. Naizta honek moitzen segitzen. Uste doa inda dola. Vale. Bitartean oi hartzunen, ilargi apunteek hartzen. Ilargi... Kea gilila, Ikusi entzu, zein bardan. Bueno. Nik usteet, paneoli bat nintzen garaien, bosau pasau bale manon, zeuta. Benenota guzti, oain, matoi bat bihurtu nahi zen honetan, lehenengon pasabarko nuke.
Osea, ni pasau nun. Pozoinak kendu gabe, eta goiko zutondo hori deskurritu gabe. Osea, korrek atortzen ditzan bestetik honeaino. La más absoluta ignorancia bezinitzen, Eta baina, akatu, inaue hartaburu hauek. Kaben dio. Ja, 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 ja. Parrez. Ilargi, parrez. Eta mate bali maiatu nahi, lasai jun, pixkat itxu antzuz, bai egia da. Está él. Vale, gero, flame deer, flame botatze eguna. Ondo. Bueno, hola ez da baina bukaukoa. Eta salto ditu edo gaina, espatakin braustinez. Ah, ez dute man. Flame deer, flame. Dark Souls ezin da, ez salto egin da ez makurtu, Kontutan hartzeko asuntoa. Flame deer, flame horutzeko dugu. Eta venga, bosa, lagunok, bosa. Oazen, a ber, animo keman sartu horretik. Venga. Bagoaz lagunok, bagoaz. Animo! Eskerrik asko. Nio, burua eskutan hartuta. Gaplantil! Oso txarra hori. Ui. A ber, nik ez dakit bosonen trukoa zen izangoan. Momentuz ez du zaila ematen, baina... Karo, gertu bali manao. Ostion! Ostia, burua botatzen honen, lertu ditea, ostia, eske... Bale, gertu ezin dugu egon. Ostia! A ber, eta zio. Gertu ez da egotea komeniz, ze orduan. Ze orduan, heldu iteigu. Buruakin kontuz. Ah! Ondo. Vale. Hostia, ojo. Ojo, kargauta torrela. Epa. Vale, mundu diu kontuz gertu jarri gabe. Ah, heldu nahizean, Besarka deman nahizean da ez dut utzi. Vale. Ole. Vale, kontuz besarka daken. Vale, kontuz,
Kontrol bexamarrek kontua! Ah! Azken kolpea lagunok. Oh, ez, beste bat! Uf, kontuz, Kontuz asuntoa komplikado dikela arrotzeagatik, Ondo zuz, aguanta. Ondo jolastua, Tasio! Eta hori norbaitek esateunen, benetan esategu, Norbaitek ez ditu olako piropok oparitzen. Erra... Dios... Mucho supe! Naiz goazen zaldetatik etorri nahi zen... Benen atzakore. Vale, hau da, leku berri hau da. Ascensore bat. Gozo. Urrengo eriotzen zerikatuko zaitut gehi zarrotzeko. El palo y la zanahoria, Vale, goazen gora, venga. Bueno, gaur pasaten bigarren bosa ya, Uf, aurran hijoa... Basazaldi bat bezala, mendiez gaindi, lagunok. Karagarria nere jarduna. Eta guain, beste bi niveli gauko ditugu, daia jarriko gara... 100. puntua gertu ikusten hasiko gara. Txeta ikaragarria. Gablan deal, Gablan will. Al revés. Burrizko torreo, ya! Zutondo bat, mese. Dez. Bai, mendo, zutondoa. Oso ondo. Burdinezko torreo, ya! Eta aurreko zonaldaia bukatu dugu, beraz! Jode, marcha triunfal! Bowserren gaztelua! Marcha triunfala! Gaurkoare. Triunfala! Igo ezagun, aguante pixkat. Bearer of the curse. Seek the king, lest this land swallow you. Vale, fuerza pixkat. Aguante pixkat. Igual vigor pixkat. Ez dut behar momentuz, beharretan erikokoet. Fuerza pixka gehiago. Ez. Venga. Beitu aguanten barra nola igodan. Ba, beitu gorria eta berdea paren dauzkegu, zeak enduta. Huekotasunan ze hori kenduta. Baldakitu zer denona gaztelu hontan, piromantzia, izorratu. Enun erabiliko, Eukitaren un erabiliko. Horati saldo non. Ostia, beste harima dauzket eta arma hobetu behar dut. Ez gaztatu hemen gematan. Tasio ez izan ergela. Ez izan. Nola saldu nun piromantzian eskua, Enun segundo baten edu dain, Hori da, ausarkeria. Venga, arma hobetu inberdeu. Zast! Trozo de titanita falta zaigu berriz ere. Baina, arma ea... Nahiko txetauta dago. Pertsonaiaren gixan. Geizortzi. Espada bazterda geizortzi. Broma oso gutxi lagunok. Eta guain beharretena da, eta guain norbaitek esango, ostia, Tasiok zen badakin.
No, listixo. Berretena erropa klase bat, ondo aguantatzen una suba. Eta, hau da. Hogeita gatzikoa, armadura espadachín real. Hemen hau. Eta galtzak. Amasei. Hogeita bi. Joe, Tasiok zen badakin. Cuanto sabo, Hostia, hori urrungo zonaldea honiko zen hori balin ba, Torreón de Hierro, bai, bera da. Eta gero gordozket gordetarrek emanan Bosques Sombrios eta Sepultura de Santos, arratoian leku bikaina. Ja, urrengo pausua urdinezko torreoia da, lagunok. Ai. Bueno, hemen pixka esploratuko dugu. Eta gero, bukatuntzat emango dugu saioa. Boa, hor objetua... Zirka horroia hori, objetua hor. Eta biden, erreita zehalatz. Banaiz, nik izango objetu hori jasokun gixaixoa. Jo, ikusi ez ze abiaduratan piromantziak, ordea, suaren aurkako diferentzia 100 igotzen duen sorginkeria dauka ordea. Objektu hori lortzeko nahikoa. Defentsa! Piromantziak suan aurkako defentsara igotzeu, 100. Venga, ea! Norbait! Piromantzia erasotzeko da, ez? Defenditzako ere bai? No me jodas. No me jodas. Ergela nauzue. Eta ergela izaiten jarraituko dut. Arbuz. Venga, nik piromantzia eta txorradi gabe. Burniekin pasatuko zonaldea. Beraz, lasai. Hostian beste objetu bat, inoiz jaso ezin halko etena. Ara! Sharon la esgrimista. Esgrimista eta ez du estoke erabiltzen. Ha. Hori txiste hori oso... Taso zupen kanaleko... Txiste internoa, Sharon! Zuzene kontan 100 abilezia, defentsaren beharrik ez. Ei! Sharon! Hostia! Taka. Sharon la esgrimista ha sido vencido. Kontuz, ona figia kozkor bat. Gogorarazteko zeitxura kaskarra dukeun. Eta hemen zaza dago. Zereza. Atea ireki eta aurrea. Hale, zonalde hontako kompletionist izan nahi nun, eta holako historik, baina zonalde hontako objektu asko ezingo ditut lortu. Artaburu bat izate utxagatik. Zer haure... Zer deu? Hosti!
Gara, personaje jador bat, ea nola itzaiteko honek. What? Who are you? Igual? Who, me? I'm Magarold. Who else? What? ¿Quién más podría ser? Pues podría ser Shire Euskitze, Jose Antolosa. Quemar incienso, comprar incienso. Zertako da incienso asunto? Magia eta blog historik? Eta interesatzen, eskerrik asko. Baitu zea guapok saltzitun erropak. Anillo de mordisco maldito. Resistencia a la maldición. Hostia, hori hona izangoa, Hori hona izangoa, eukitzea, Zaizu eritzen? Maldizinua on lekutan ondo torreko zaitela. Ze iritzi? Eraztuna berostei buruz, lagunok. Resistencia a la maldición, Hori interesantea, Ze ni bauzket burun, bost bat dauket burun. Ez dut esango zein dan. Beak bak izen dan. Maldizinua emate izuna. Ze iritzi, erosin berko nuke? Emela humilari mauzket. Nigel bat igotzeko baina. Baina. Erazun honetan gaztatu nezake. Diru partida hori. Eritza dizuela unok. Venga, erosiko bat. Naiz da mutuko. Erosiko eta guain ez dut erabiliko, ze bakarrik da momentu zehatzazkoan erabiltzeko. Maldizinio botatzekoen bosakin erabiltzeko. Hau da. Ostia, haze soinu botatzekoen horiek hiltzeianen. Flipau xamarrak, Epa! Epa! Itxura zeuken, Epa! Eta hori ze, paetea beira, venga, hombre, venga bestea. Eta guain, Blot. Igoko alda, ezin gogoz. Zue zarata flipau batatzegoen hiltzeakon, Venga, que flipaos. Osa, ni hiltzen izanen espero tolako zarata ezateatzea, porque arroputza izan behar da, hortako. Piedra de farros bat. Ondo. Vale, listo ez, bai. Horrea. Hostia, objetu hori, txorrak edo izango gata, hemen objetuk ze? Zer dia ba hemen objetuk? Txorrak erik dia. Nik neko, genden ezpata... Eta nire aguante nivel máximo horrekin. Mesedez hilik jauna. Pake hemen. Estaria flipau bat. Kontuz, Tasio, kontuz. Kontuz jende honekin, Tasio. Hostia! Hostia, guain... harima joekin kezkauta nago guain. Ze, ja behatzen mila dia. Norbait ez diazu, esan orduan erabaki hona eritu zaizu maldizinioan kontrako eraztuna erostea. Ni
Espainian hartu den erabakiko nena irutu zen. Ez da nire estiloa, gaina. Horako gauzatxok erosten ibiltzea, gaina. Ez da erabaki txarra. Norbait kontuatzen hasita dago, Tasio Kiota listo godala. Hala! Berriz! Ah, ez beste espiritu bat oain, Denis el armero. Vale, venga, kuadrilla osoa. Denis, torri kanpoa. Jende asko. Bai, da harimak por ahí utzita. Buah, no me gusta nada, Denis flipaua da, eta estintorekin erasotzen hau. Hostia, buf, sustoa. Denis! Vaya flipao, Denis. Lobo hombre en París. ¡Hala! Kuadrillan, Hori da zuen rollitoa, ez? Konturatzen nahi da, emateun bezan altuntun etzoa zela. Hostia, Denis! Hostia, Denis! Lobo hombre en París. Hostia, Denis! Joder. Vale, bain. Vale, bain saio. Vale, saio beratetxe itzultzen. Harimakin. Me cometió. Joder. Ez kara goita zazpi frasko ausketen eateko. Me caben Dios. Me cabe... Dear Flame. Goazen Denis, badaukazu. Una Denis. Osa, goain Denis animatzea kontua, ez? Dios. Maldito Denis. Ai, harima hoiek, harima hoiek. Ja, asko harima hoiek, Maila bat igotzeko baina genero bada hor, Pues que hauek asko mateko, ezazpidun da iruro itamar, Puf. Ala, Denis, ja, bator Denis. Zerri hori. Vale, moin saiatu behar deu. Hostia. Parea gixaxoako koan ituzkeola. Halo, tonto. Me caben... Itxoin Deniz ateratzera hobeto. Orain berandu, bai, baina hurrengorako. Eske alde guztietatik erasotzen dizute. Deniz ateratzera itxoin. Eske asuntoa nahi dutela harimak hartu eta buelta egin. Ze, karo, Denizen kontra ez dut borroka ingo harimak aneukita. Ze harima asko da hor. Harima hoion esklaboa nahi zoantxe hortan. Baina eske ezingo ez da... Ola, korreka harima hoion bila junda iesin, Hori iregi da. Deniz igualetzan egin... Forteare. Vale, venga, ba, Denizei aurrengo jo hemen kanpon. Ahora bokatzaten Deniz azaldu horretik. Bai. Hemen dator, Deniz gaztea. Banejo, mendi banejo. Xurpe agerian duzu, Tasio. Dios! Joder. Hostia. 11.000 harima. Dios. Ya está, baina ez duzu harimaz kezkatu beharrik.
Hori da, pobre izateko duken abantaila, ezta? Ez du diru azkezkatu beharrik. Eskerrak. Caben la hostia. Caben la hostia. Venga, Denis. Mago koldarra. Denis mago bakartia. Hariman presio gabe eta izan jokatzen. Bai. Bai du jabe. Oh! Oh! Wow. Ai. Prom pom pom. Gora eta gora Denis. Hola, bukatzea kantua. Anillo de piedra azul claro. A ver, zer da hori lagunok. Hostia, behitu zetik harimo asko lortzen nahi zen. Anillo de serpiente plateada codiciosa que nabil. Utikan Denis, ya no aullarás más en París. Horrekin nabil, hori, hau da... Hostia xurpe, bai, hori erabiltzen nahi naiz, Plateada codiciosa. Zer ditzen? Zer da lortu deuna? Ez da gizar gehibi izan, ez? Anillo de piedra azul claro. Reduce el tiempo de lanzamiento de un hechizo. Un hechizo, no viene el hechizo. Xurren eraztuna jantzita. Ke agililla. Agililla edo agililla. Ilargi dislexika bihurtu zela kontu horrekin. Hello, Athenia. Bueltatu zea. Zero siguzu, Atenea. Txaskiz batzuk. Oh. Zortzi milari ma. Berriz presio hauket. Joder, bueltatu. Naiz. Txokolatea, erosita bueltan ate. Balixioa, sukaldeko papera horrelakoak. Gehiago espero beno, baina bueno, zure etxea da. Zuak engo zuzeitazu. Jargi ba ez. Ate zuberotarra dakizu. Zeatik? Zeatik zuberotarra? Zer esan du zuberotarrez? Zuzentzailea siberotarra guke? Hostia! Vaya banda de diáconos, Vaya banda de diáconos. Joder. Ez dago geldik egoteik hemen, Manengo nagoe bain? Ez ezin izan dut ez da irakurri zertzan. Zer ez dela hosti jasoko nitun. Honea ez da iristen. Ez iriste. Pakeik ez, de dio. Norbait noski. Zure otarrak ez du noski. Hau da! Nazkarri hau!
Ostia! Azkar, azkar, azkar! Uff! Uff! Librada, librada. Librada. Anillo de vida eta hasta aquí ze. Ez que ezin dut irakurri. Hemen ez da bakeik leku hontan. Ostia, eta... Ah, vale. Goraka. Hortik, berak betik ezin dut. Onera ez da iristen. Geziak hilea horrazten dion bitartean. Bai, hoxe pasau da, bai. Ostia, eta hor barrun ze? Kriston zu badao? Eta nik nundi joan behar dut? Zutatik? Zurtatik joan behar da? Ostia, ama bilari mauzketela, nien hola txantxetako, Eno hola tonteritako ni, Bueno. Zataga daukazu hor. Kalboak erreko zaizkizu. Zataga? Zer da zataga? Horreit, zer da zataga? Gaur galdera tonto asko iten ez, baina zer da zataga? Eragin palanka! Ah, palanka bat! Ah, palanka! Ostia, palanka! Aztu intzait palanka bat zehola. Zataga da euskeraz palanka? Joder, norbait, egunero zezik azte duzurekin. Kear, ja. Por cierto, norbait, ikusi nun... Zea, Parrin bideoa kristona erituztean, Kristona. Kriston kategoria dukezu. Gidatzen izun komentario. Eskerak norbait dagoen txatean beste behin. Ze, Ah, zubia. Zatagari eragin, eta zubia atera zaigu. Txarrize. Vale, eta guain. Problema. Ama bilari, ma. Poltsikon. Etxea jun. Aguante pixkatigo, eta vuelta. Eso ustez, tonto naizela, o? Bai mila zortzireun. Bai. Eskerrak norbait dagoen txatean beste behin. Ah, ba, elurraien ez da agert... Elurraien esan dut. Eluiar eta blurrain astuta. Eluiarren ez da agertzen zataga. Zatai baino ez. Jode, norbait. Manejoa dukezu, harri. Bueno, que igual bukatu zada marko zuzeneko, 2:22 minutu da makizkit. Baina, segitzako gogoa. Zataga gehiago gustatzen zaigu. Nei zataia gehiago. Bai, manejo edo asmatu dut. Bata edo bestea. Ea nora eramaten zubik, txo. Bai, hori porratukoet. Eta gero agurra esango izuet. Bearer of the curse. Logro dutela. Seek the lest this Fuerte okot. Guazen torroira berriz, eta zubitik ea no iristea. Aguantez, Aguante ordo, jarge, beto. Vidalia 26, aguante 34. Fuerza 35. Fuerza eta aguante hain eizi gotzen noin makarrik. Vitalidad ez zetik gotzen ja. Berdin berretzait. Aguanten barra hodik. Hodik asko egoleik ez, ose.
Nikola gustat. Aguante oso importantea, AIN aguante. AIN aguante. Norbait ez zaigu gustatzen hartueten norabide estrategiko hori aguante igotzekoa. Baina oso idea ona. Aguante igotzea beti da idea ona. Aguanta behar duguna. Armadura lortuet. Tontamente armadura lortuet. Bai, nire pixuki de horazio mutuak bronka botazian aguanten asuntokatik, Ze txorrada da hori. Hau ez da jolas bat, eta hola ibiltzean. Joder. Naiz iritsi. Ibili tontakeritan, da gero izango zuen negarra, eta aguante igotzen hor. No seke. Hau ez da jolas bat, bai hori izan zean, pixka katxondeon esan zean, baina hola esan zean, Etzala hor, sols bat etzala tontakeritan ibiltzeko gauza, aguanten barra nahi dut, gorrian paren berdea. Gauza kondoin berdeala, zibiltzeko tontito nahiten, nola. Jaia katxondeon. Erdi katxondeon, erdi. Laizter hortuko eta aguanten barra gorria baino gorago eukitza. Eta orduan nire kanalak papaten kriston jende pila sartukoa, zabalduingoa, birala bihurtuko interneten tipoa daula barra berdea gorrin paren daukena, eta mundu guztiko solzalek sartuko ya, eta esango buah, tremendo makina. Hostia! Jarek autara, hola, uno, eske bi hor dut erdiamakit, zen aizoa. Bani joata, ez erraid eta ez ezer, ez dagoet hemen mobila, eta ez nahi joa mobilan bila. Tremendo makina ikusgarri. Makina maixu. Jaja, guanteak egon etzatxu gabestu. Lagunok. Bukatu da gorkoa. Hauxe izan da. Ondo izan. Eskerrik asko, beste behin hor izategatik. Eta... laster arte. Bazuz, banu. Bai. Baina joa, eta raidik ez detingo, ze ez dago hemen mobila. Kuartu nutziet kargatzen, da ez nahi joa, bila, da raid, eta... Hola utziko du kontua. Eta agur esango dugu elkarri. Agur norbait. Agur ba, norbait. Agur ba, eiargi. Agur ba, Atenea. Gablan. Will Gablan deal. Urren arte lagunok. Urren arte. Zaindu. Aio, Atenea, aio. Agur lagunok.